Cocha.info. Iruñerriko sortuk labek eta ernaik, bi eguneko topaketak burutu dituzte Burlatako kulturetxean, eskualdean ematen ari den aldaketa politikoa elkarlanean indartzeko asmoz. Eszenatoki politiko berri honetan, Iruñerrian bizi dugun garai interesgarri hauetan, ba, Ezker Abertzalea mugimendu politiko gisa eta bueno, Ezker Abertzalea osatzen dugun militanteok, argitzeko hemen eskualdean pues, behar ditugun estrategia berriak, politika egiteko forma berriak, denen artean pues, eremu nolako eskualdean nahi dugun eta hemendik aurrera zer egin behar dugun. Erronka pila bat egongo dira, zehatzagoak batzu, baina bai, orokorrean agertu den gauzetako bat, da ezkerreko baloreak landu eta garatu behar ditugula. Bai, jendartean txertatu nahi ditugulako, baina batez ere barrutik hasita eta praktika zehatzekin. Ezkerreko baloreetan sakontzea. Horixe izan da eztabaida lantaldeetan izandako ondorioetako bat, baina ez bakarra. Parte hartzeko kultura zabaltzea eta bestelako sektore politiko eta sozialekin elkarlanean jarraitu eta sakontzea izan dira beste ondorioetako batzuk. Agertu da behar ditugula hausnartzeko eta eztabaidatzeko espazio bat, izan jardunaldi moduetan, izan auzoetan eta herrietan, jendeak ekarpena egiteko bidea aurkitu behar du, eta gainera parte hartze hori bermatzeko modu berriak bilatu behar ditugu, jendartea garatu zoa, eta pentsatu behar dugu zein eremutan, zein ekarpen egin dezaken pertsona bakoitzak. Horrekin batera ere instituzioek badaukate orain aukera herritarrengana hurbildu eta parte hartze hori bermatzeko eta kontziente gara jendartean parte hartzearen kultura gaur egun ez dagoela txertatuta. Eta hori da gure buruari egozten diogun erronketako bat. Parte hartzearen kultura horretan izugitzeko, parte hartzearen kultura sustatzeko eta indartzeko lana hartu behar dugu. Ahotsa.info.